zare, gorputza darrak xare, zatoz eseri parez pare, xare hau zolan ezko xare, zatoz ta entzun parez pare. Utopia? Bai, txikitik eraginez utopia errealitate bihurtzen diren Afrikako tokia da Etiopia. Eta lehenago kontatu diazu nola bihurtu daitezken utopiak errealitate. Adibidez, euri uradentzako biltegiak eta ubideak eraikiz. Edo Mekeleko ospitalerako materiala lortzen. Edo bertako emakumeekin lanketa eginez hilerokoari buruz, gai hauen inguruan lasaitasunez hitz egin dezaten. Utopia aurrera egiteko modu bat da guretzat. Eta nola esaten da Etiopian eskerrik asko? Eskerrik asko? Jakaniele. Jakaniele orduan lea, jakaniele zuri eta Etiopia Utopia elkarteko bolondresare guztiari.